Haupa, kaixo, da noiz moduz, Kopenhagenen atal berrixa aurkezten ari gara hemen, ondo gauz, pozik gauz, begira zer daukegun, ring bat montatu dugu hemen, boxeo ring bat, gaur igual borrokaren bat ikusen izango dugulako hemen. Gure gonbidatuak aurkeztu baino lehen, hori bai, amentsa dauketen aurkeztu biko dut. Xabi Fernandez. Orain bai, aurkeztuko dizkizuet, gaurko bi aurkariak. Arrotxapeatik 22 urterekin iritsi zaigu Kopenhagera, Beñat Rodrigo, a.k.a. Kiliki Fresco, a.k.a. Pukasemedik semena. Bere aurrean, Arabako hiriburutik, Gasteiztik, 25 urte, bete berri dituen Aguilera. Iratxe Aguilera, a.k.a. Kaina Kai. Borroka honek 3 round izango ditu, eta presta gara. Hasiko gara. Adoria, lehenengo roundea. Lehenengo roundean gaz, haupa bikote, ongi etorri, Esker mila. Zer moduz az, Ongi, urduri pixka bat ere. Bai? Zuen arteko tentsio horik badau? Bai, nik uste dut pizkatxo bat dagoela, Geroz eta gehiago, tio. Rollo. Esango dugu... Etorri naiz, en plan, meka espian, baina ez naiz fio, Egia da, tentsioa egon leike. Zergatik zauze hementxe bixua. Bueno, aitortu behar dugu, Twitterren eukitako bifagatik zauziela hemen. Kainakai, puta jonki, zertan utzi ditu 15.000 euroak. Baina ze arazo nirekin? Beka bat jaso dut bai, talan handia dago atzetik. Hitz egiten duzuen itaz mierda bat egingo ezpanu bezala. Ze moduz ze puntutan zauzie, ja, adiskidetu zer? A ber, bai, baina ezin diogu hori saldu medioei, sabes? Rollo hona daukagula, baina horrek ez du morborik. Gainera nik badakit zuri, Beñate, zuri guztia gatzula polemika. Zuk Twitterren egur desente moto duzula. Bai, ta jasotzen dut ere, guai. Jaso bai, baina ondo jasotzen duzu? Bai, egunaren arabera. Bueno, erantzuten du gehiago iraintzen, baina beraz de puta madre, kodigo Twitter de puta. Txilmafiak aurkezten du bere burua, ordurako gugia. Kainakai ezagutzen genuen. Bai, ni baita. Bai, a ber, es que ni nengoen superlasai, en mi mundo fantástico, eta bapatean, claro, ni nago beti ojeatzen zer hitz egiten den Kainakai, eta ez? Ni hor nengoen superlasai, hitz egingo diot kamerari, eta bapatean Twitter bat. Kainakai, puta jonki, zertan gastau ditun 15.000 euroak. Y yo como, a ver, o sea, mesedez. A mí lo que me jode es que no invites, ¿sabes? Inbidixa da. Azteko ni irakurri nuen, Kiliki Fresco, aka, puta semedik, arroba, nila gustatu zitzaidan, arroba puf jajaja. Baina horretan zuik irabazi zenuen, erantzun ordez eman zenion like, yo, hija de puta, me ha ganado. Ni otzi nuen like bat, en plan, no te sigo, baina irakurtzen ari zaitut. Kiliki, zure kasuan be, hori gustatzen jatzu. Ez dakit, olako, ikusi ditu darako, astakeriak botatzen dituzu. Bai. Ez dakit batzuk igual pentsau bez, edo ez tozula sentitzen, baina bota bai, eta ia zer gertatzen dan. A ber, nik uste pentsatzen ditu dara, baina nien nahi responsable atzo pentsatzen nuenaz. Sabes, gaur beste gauza pentsatzen du, eta bihar batek daki. Gaur etaria da eguna euritxoago eta nago lasaiago, sabes? Baina guzki ateratzen denean, me pongo ahí, Kainakai, hija puta! O sea, buen rollo, baina es que ari ez naiz, ¿sabes lo que decir? Igual hori izan. Hola biatu zen, ez zineten ondo hasi, gerora? A ver, Nola, ni gero ze ja bilakaera izan du honek? estalkeatzen a full. Osea, bai. Osea, de hecho, ni ez nuen Twitter kontsumitzen, baina eske ikusita bere perfila, eske ja izalzeo, vamos, pa toda la semana. Osea, Kiliki Fresco. Amen dau, berriz de. Niri berriz ez konparatu Kainakairekin, Bai, Y yo como, a ver, baina egia eske da. yo qué he hecho? Osea, zer egin dut nik? Osea, me dejáis en paz? Bueno, esan dezagun, zer egin du Kainakai? Hori da. Hori esan, venga. Precioso, Por supuesto. precioso. Divino. Letratzar batzuekin de la hostia, muy... Bai. Gure generaziokoak ez, horretarako egin ditu Jon Maiak dela gure generazioko. Aipatu du Jon Maiak, ojo, ze Beñatik gustatuko litzaioke Jon Maiak abestiak egitea. Bai, ere erran beharra dut, gaudela ja kontaktuan Silveirarekin. Bueno. Beraz, bai, a ver qué hacemos por ahí, nik uste rolloa daukagula mankomunago berarekin. Bai, Bueno, baina Kainakairen bidea ari zarete jarraitzen, beraz. Ez. Diru publikoarena ere ibilitzen hor. Bai, botan izun ere hori, claro. Mogia zen, zuri botatzea baino, guri loreak botatzen plan, 5.000 euro gabe jaso ditugu bisita gehiago. Ja. Ere erran bara dizut, que en cuanto entre al dinero público yo me lo quedo a gustísimo. Hombre, por supuesto. Momentuz nago diru pribatua Es que- kobratzen eta nahiko garesti. Baina heldu danean, todo pa mi, o sea... Diru hau jasotzea niretzat izan da, como,
bultzapen bat, bikaina, laguntza bat, hasteko eta orain, hasiera hori, badaukat eginda. Igual beste talde batzuk laguntza hori ez badute, igual gehiago kostatzen zaie. Bide zuek, viralizatu zarete, sortea izan duzue, super... Eta bakarrik sortea, había un poco de maquiavelismo enfermo, ere. Baita. Baina ja, kritika latzago bezala, eta mantentzen du, dela gure generotan, 5.000 eurorekin sor dezakezu la bendición. Eta zuk erantzun zenuen, horre erantzun zenuen, ez? Baina zuk esaten zenuen, kainakairen atzean ez nago ni bakarrik. Bai, izan da como proiektu ambicioso, eta beka guztia badago ja inbertituta, eta, klaro, atzetik lan egin du oso jende profesionala, bere esparrutan, eta jo que se, musikan, Koldo Uriarterekin Gasteizen lan egin dudala, bere estudioan, dela nahiko top. Gero, Jon Maier... Eta kin ordena esan. Gaztizkoa da, igual horregatik ez gutzen, baina jende handia ziguratu nahi zela, eta profesionala dela haien esparruetan. Eta adibidez... Baituzu profesional gehiago, prest, gu oso profesionalak gara, Hori da gure helburua gaurkoan. Hori bai, profesionalak zentzu ekonomikoan, cobramos un montón. Honetan bai, esan nahi nuela, ez nagoela ados, esaten duzuela zuen elkarrizketan. Bueno, es que nosotros somos una cuadrilla que, bueno, pues si te apetece dibujar, pues tú haces el diseño. Eta niri uste dut hori dela, como jende profesionala desprestigiatzea haien lanaz. Osea, badagoela oso jende ona, egiten duela lan super ondo, eta como merituak kentzen bidezuela. Gu bezala adibidez. Desprestigioa jende profesional horri ez dela guk esandakoa hortan. Baizik eta ikustea gure izaera kostrarekin izan ditugula bisita gehiago. Hori bai dela irein bat a los profesionales, edo incluso... Hor batzutan ez da jakiten zenan lortzen den arrakasta. Doku hau, musikaz aparte beste bai, exigitzen dutzu musikaz aparte beste esparru askotan jakitea. Bueno, ez jakitea, guk ez dugu ideia putari, baina ari gara ikasten momentu, sabes? Eta zuen estilo honetan, ez? Zuek, hitz egiten duzu bestietaz, eta lan beharrezkoa iruditza jatzu. Gure generoan bai, bifa, gure generoan guztiz beharrezkoa da. Eta belaunaldi zar xeo gehiz esango zezun. Utela garaia jokua pixkatu be ulertzeko, ke? Igual bada desahogoa baita, ez? Osea, pixkat bizitzen dugun egoera edo, pues esatea, ez, jo que se. Izan daiteke orain arte gurean ez gaudela hain ohituak, ez? Hori da. Hori, nik uste hori dela batez ere. Are gehiago, beste batzuei bota diet, eta beste batzu horiek ez dute izan perspektiba hori zuk ikusi duzu hasieratik que, vale, me ha tirado a fuego, baina está guapo. Mendi kolabo bat atera behar da. Ez dakit, baina me jode, tío, izatea, funapa de puta madre, ze orain ezin ditut bota lasai, sabes? Bueno, yo que sé, bifa botatzen badia zu berriz, igual te tiro yo. Beste bif bat ikusiko. Hemendik pare bat astera aterako dugu, bai? Bifak estrategia bezala prestatu iteik zue? Guf bif bat badugu grabaturik zuri eta beste peña bai, askori. Zuek bifa botatzen baduzu, orduan igual nire etzan da izan beharko da. Hombre. Ba, enteratuten baduzu, me las gozo. Osea, de puta madre, noski baiet, hori da nire intentzioa. Guk gure guna da zuen arteko kolaborazio bat, eta hori izango litzeke marabila Euskal Herrian zatu, bai, Euskal Herria edo Euskal Harria? Hori da. Euskal Herria gehiago. Euskal Herria gara? 40 urte pasata, oraindik segitzen dugulako sarri-sarri dantzatzen. Ez que abesti hauek dira himnoak, pues como... Ja, tio, baina gu etorri gara jainkoak eta himnoak hiltzera, no sé. Nik uste dut, helburu bat daukagula, eta dela guk himno batzuk sortzea. Hori da, olatu berria. Ni ja sortu dut bat. Azkenean beinatek esaten duena hori da, Euskal Herria azken urteetan aldaketa bat behartzela, ez? Eta agian, zuek, belaunaldi berriak hori egin behar duzu, Ni nago orain, atope TikToken, osea, hasi nahi... Ikusi zitut, eta manejatzen duzu kodigoa de puta madre, por cierto. Bueno, hortxe nabil, pizkat ikusten, baina... Txukun. Osea, kanpotik, oraindik, zuk esaten duzuna, asko ikusten da, hori, jendeak esaten duela, en plan, a las tabernas, ahí van los de ETA, todo jurrutuz, no sé qué, no sé cuántos, eta, bueno, hay un salseo en TikTok, osea, sartzen bazarete, a tope, bai, orduan, kanpotik hori ikusten dela, eta horrekin apurtu behar dugula. Hay que perrear a full, hay que enseñar el culo, osea, benetan, bai. Porque jendeari Euskal Herri ikusten badu, esaten du, hor, daude txuleta jaten egun guztian, eta harriak, hori, altxatzen. Hore, ez da ingezurra tampoco. Egia da. Horrekin apurtu behar dugu, nik uste dut. Zuek zarie gure aukera bakarra, beraz, bakiz be, aldatzen atortzari. Nik ez nuke ja esperantzarik jarriko gugan, porque que putada. Salbatzaileak! Euskal Herria salbatzera zatozte. Euskal Twitter, si eso. Bueno, venga, zer, bigarren rauna ingo dugu? Ega, haz gaitezen. Bigarren rauna. Gaztea.